Udiarraga Andramariren baseliza, Ugaoko ondare artistiko monumentalaren elementurik esanguretsuena da. Ahozko tradizioak dioenez, Behe Erdi Aroan inguruko jendeak mirariak egotzi zizkion Ama Birjinari eta, horren ondorioz, harekiko debozioa haziz joan zen ondorengo mendeetan. Udiarraga mendian zegoen jatorriko ermitara iristeko zailtasunak zirela eta 1776 urtean lekualdatzea erabaki zen. Toki aldaketa horrek, Zeberiarekin listarrak sortu zituen, hark ere bere jabetza eskatzen baitzuen. Kondairak dioenez, piztutako 2 kandelen bidez argitu zen ermita berriaren kokapena. Gerora zugarra itzaliko zuena, ermita berriaren azken kokaleku berria izango zen. Gauzak horrela, egungo ermita 1779 urtean eraiki zen Juan Iturburu Bilbotar maisu ospetsuaren eskutik eta Martin de Zabala izan zen amaiera lanen arduraduna. Fatxada nagusia barroko estiloan egina dagoena, bere elementurik berreizgariena da dudarik gabe. Panel angelu zuzen vertikala du beheko aldean, pilarra toskanarrez markoztuta dagoena. Honen gainean, 2 atalez osatutako kanpai-horma bat dago, lerro kurbatu ez hornituta eta kontrahormak gailurrarekin lotzen dituena. Horrek guztiak, nortasun propio oso esanguratsua eskaintzen di euskal erlijio arkitekturari dagokionez. Erretaula nagusia, aintzinako ermitatik ekarritakoa, Juan Alonso de Biedara eta Pedro de Lainez maisuek egina da eta 1680 urtean, Bizkai osoko barrokoko lehen erretaula apainduetako bat izanik. Bertan batetik Udiarragako gure Andrearen irudia nabarmendu genezake batez ere, estilo gotikokoa eta otoiz jarreran dagoena. Eta bestetik, Kristo gurutziltzatua naturalista oso dierazkorra eta bere anatomiaren gaineko lan trebea egin duena. Ugao Miraballesko Udiarragako Andremariren ermita Bizkaiko arkitektura barrokoaren adibide monumental eta diseinu kalitate handienetakoa dugu. 2011 urtean, Eusko Jaurlaritzak kultura intereseko ondasuna giza izendatu du hain zuzen.